Lakaizak sortzen dau dualizaren bitartez proiektu bat, zeinetara aurkezten dian lanbide heziketako zentro ezberdinak, eta kasu honetan proiektua lortzen dauen zikloari diru laguntza bat emoten diote, eta geure kasuan gela sentsoriala jarri dugun martxan. Azken finean da gela bat zeinetan estimulo sentsorialen bitartez lortzen dugun helburu orokorra dela lasaitasuna eta ongizatea, baina horrez gain bai landu daitezke zenbait helburu bai pedagogiko edo terapeutikoa. Hasiera baten gizarteratzeko ziklotik gela honen behar batzuk azaldu zizkiguten, guri bai ikaslei be, eta gero gure ikasleek proposamen ezberdinen bitartez batzar batzuk burutu indira, eta hemen erabiltzeko material batzuen prototipoak egin dituzte. Azken binean, gela honen helburuetariko bat bada geure ikasleak ahalduntzeaz gain, arratiako biztanleei zuzentzea eta haiek etorri ahal izatea hona gelara behar ezberdinak lantzera.